Hola. Ai, ama. Izan da, apur bat, kaotiko ateraldia, porque geden... Ai, ama, zuek egoga musika baten zain, baina ez da uso nago orduan urtega, en plan, hola. Egon gara punto guazteko, pin, Bai. pin, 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 edo horrako zera. Izan da, tipo, venga, aterazu, venga, aterazu. Ama, itzi ez dut ikusten ezer nik, Ona ver. sargixas, que mio pixa ez dut ikusten ezer. Hemen txegidoia, bale? Oso ondo. Venga. Bueno, Bueno. eskerrik asko etortzeagatik, ez dute zer ikusten. Egongo zareta 500 Ongitxoa. pertsona edo horrela, ez? Bai, Más gutxi o gora behera. menos. Vale, perfecto. Denak zarauztarrak? Ez. Pero bueno. Nun guk, baina giputxixe pai. Ez? Nungoak? Bai, zera, nun guk. Hau, Bai? Hori Jo, mungian dago, ez? Eta markineko ape bada, ez? Altxasukorik ez, altxasu no existe. Osea, orokorrean. Vale. Bueno, total, guk esan bigu, etorri garela gaur zarautza, lehenengo bider, ez bada juerga. Nino bai. bintzen lehenengo bider. Bai, lehenengo bider. Nire hilekoak ere zuen evento hau galdu nahi, eta erabaki du, ona etorri aurretik, hola, Listo, he hola. vuelto. Bai. Atera da, bai. Bueno, aitzi, Bai, baina lehenengo. Malen. Zelan ze gaur eguna jetrau eukigu. Nigo Eguna sinona jetraue. Donostin, zu Bilbon, etorri gauna berbeta, baina bueno, lehenengo, zer, kontau, zelan za. Ba, hilekoaz aparte, ondo, nekatuta ere bai, baina hemen egotagatik pozik, ze, bueno, hau ere lana bada, y Pausito que me llaman, pues está estupendamente, también es verdad. Autonomoa gara, hori ere putada handia da, baina bueno, zuri, hobeto dakizu, hori egia da, ez? Ez, Bai. ze ba hobeto. Pues daukazulako nomina bat. Bueno, neska, baina... Bueno. Baina, Autonomi baina- izaten jarraitzot Bai, igual. hori egia da. Autonomi bana. Bai. Eta gaur zarautza etorri bierrizena kotxin, eta parketi bekosta biate. Ui, hori Horre increíble. eskazen boste. Increíble. Esanen bida, ni pixkata parketan torpina zela. Eta gaur, karo, zarautzen lehenengo bider etorri, eta topaugu zorixonez parken bat, ondo, nahiko erretza parketako, eta ez dakiz zer, baina bueno, hor behi biliga. Malen, hor aparkatzen ari. Ondo, Zakizzer. Malen. Siga así, muy bien, Superondo. super ondo. Bakatu naiz kotxetik eta kotxe kotxe- artean 17 kilometro. Bueno, sin más, total, eldu gaia. Eta menga. Bai. Eta aitzi, zatan inoien. Gaurko gaixe berez, zenbat bider egu Bai. berba honi buruz? Osa, igual ataldanetan, igual gure programako ataldanetan, pintzelak beti urte handi. Bai, esango dugu, nahiko kontuan izaten dugula osasun emozionala edo, nahi gabe, baina bueno. Interesetako gaixe. Bai, Eta beti tratu ukitxoguz gauza onak, kontetako, harremanak beti egoten dira hor. beti egoten di. lekuren Beti batean. egoten di. Beti egoten Bai. di pullitape bai. Bai. Ze, egixe da, hasi ginenin programiaz, igual geixi zetezala, konbidatu ai galderakein, eta ez dakiz zer, baina geroia konfixantzi hartzen junala, urtetan di bakotxan gauza. Bai, total. Eta nik konfesaukot, nonos erabilizotela podcasta, bueno, puian bat edo Bai, estateko. alakotan esaten dugu, esto va en Reels. Bai. Esto tiene Nombre para y Reels. apellido. Bai, nombre y apellido. Bai. Bai, nire saliri ala bidali dizkion hainbat esaldi, Zergatik aurpegira esan, podcast batean, kontatu Algo esan dezakezunean, zetako, bai, radixo Bai. programa baten asko eguai xeugatzen da. Bai, total. Vale, harremanak, egia da, hau prestatzerako orduan, apur bat, acojonatuta egon nintzela, porque digo, pero tú, cría, ¿qué vas a contar? Ja, bueno, Digo, es que, karo, egixa bai, guk askotan hausnartzo gule, eta kontu dugu zela gure esperientzixak, bai, eske oindan lagitxi, Instagramen, justo gure gauza bat kontetan zabaldu ginela, komentarixo bat idatzizkun pertsona batek, eta esaskun, jo, emoten dau 55 urte dukezu ez da. Bai. 25 dukeuz, bakigu ez gule bizi asko, baina bueno, apur bat, dale. zerbait, a ber, Bai. eta, pues, bestela, pues asmatuko dugu, Bai, digo, ¿qué más da, no? Baina, bueno, esan nahi dut, bale, ez daukeu ikusten esperientzixi, baina geupe inginke honi buruz berba. Claro. Ez? Aizu, eta ez bazaizu gustatzen, pues ez ikusi, Ja. ez entzun, Ja. ez etorri, Batek altxatu nahi badu, altxatu nahi badu eta piratu, Juan, Ez gezurra da, bale, ez Juan, mesedez. Bueno, total, aitzi. Harremanak. Bai, Eta harremanekin batera, harremanei buruz, berbaingo den beste bi pertsona, ze horrepe anekdota asko daukiez kontetako. ez gaude bakarrik. Ez. Ez gaude bakarrik. Normalean, gonbidatu bat izaten dugu, eta gaurkoan ere hala izango dugu. Ez bakarrik gonbidatua, kolaboratzailea ere bai. Gero esango dugu bere izena, bale? Spoilerrik egin gabe. Momentu sekretu da. Momentu sekretu. Bale, eta gero bebai, Zer? bueno, eskerrak emon geuz, ona Bai, gonbidatzearen. eskerrik asko. Esango gu bebai emakumien
aurkako, emakumen indarkerian aurkako Hori da. hilabetea dela, eta horren Bai. arira, hainbat jarduera egongo direla hemen, modelo aretoan, adibidez atzo egon zen Arrate Rodríguez, Hori eta da. egin zuen bidaia sensorial bat. Zuek, Hemen aurrin ikustu guzen imaginatu piezatxo zer dugu. den, nik ez dakit, baina Bai, bidaia sensorial ez bat. geup ez dugu lertu ondo, baina bakotxak da beran burun pentsedako zer dan. Hemen piezatxo batzu dukeuz, eta nozan dodala, datorren astin behongo dala. Bai, emeretzian. Emeretzi zen egongo dala, egongo bai. da. Bidaia sensoriala itxen. Bai, eta lanpara politori ere berarena da. Apur bat, oso polita da, Bai, oso esango dugu polita. oso polita dela, baina sofaren ondoan igual ez nuke jarriko, ze siesta bota eta lako batean altxatuta hori ikusi, Eta kriston golpeatzen. igual ez da proposena. Kriston hartu Baina, zu. bueno, vale. Ordua, nahi baduzue, Arrate ikustera etorri, eta beste hainbat jardueraz enteratu, etortzeko ere bai. Bale, aitzi. Paso emango diogu gonbidatuari, eta Bai. horretarako irakurriko dugu, prestatu dugun sarrera polit eta kutre bat. Ez ditxo ekarri antijuk, así que pixkatu ratingo tableta. Nik ere irakurri behar dut, tia. Bai, bueno, orduan, igual, ona pasaukona. Vale, venga, a ver. Elkartuko gara. Vale, Zer baina gero ona dator. Bai. Ah, por cierto, streaming bitartez gaude baita ere, gaur enteratu garela. Gure erruz, porque no nos enteramos de nada. Bueno, Baina- eta juga igota linke, baina, bueno, atzein ez gaklarau da ez dugu igo. Eta gero puto ritual claro. bat igo horratzin, Es que ikusi zabaldu. ritual bat igo horratzin, gaurko saio zuei asko guzteako. Bai. Hortako izen da. Bai, rituala. sin más. Vale. Bueno, vale. Vale, irakurri egingo dugu. Ia, Bale, a ver. aitzi, hasi. Hasi Vale, irakurten. venga, ni hasiko naiz, vale. Zarauztarra ez. Zauztarra da, baina denbora gehiago pasatzen du Miramonen zarautzen baino. Gaztean egiten du lan, baina ez da hain gaztea. Más o menos, bai. Ditxo Nahikoa genuen kondor rubias de pelo en pecho eta hirugarrena agertu da. Bratza, polipoketa, oza, zu, eta nantzia. Ikusiko dugu ea gaur ere itsasoan bezala arraunean egiteko gai den, eta ia bere toksikotasunaren parametroa non kokatzen den, malen. Oraindik gabonetako loteriarako asko falta da, baina azaroan ere izango dugu gure loteria. Sartu, Leire Arrojeria! Txalo bero bat, Leire! Hola, guapísima! Hola, Kari. Zer Leire, txu, bueno, zure herrixenga, Saludo berrixe. Zure, ura bota gabe, Leire. Bueno, notatzen dani, ohituta nagola, estudioan egotea, normalen, bueno, ez dakagu publikoik, inork ez gaitu ikusten, eta hemen egotea ilusio iteit eta impresionatu iteit baita ere, bueno, ez dugu ezer ikusten, ez dakigu zer da, nor daun beste aldean. Leire, ez daukazu inor, Hortik ez kalba bat daukazu ikusten dut, baina. Hombre, badakit jende ezaguna etorri ala, ez dakit nire ezagunak eskua A atza ber. dezakezuen. Vale, eskuak ikuste ditut, baino... Bai, ez dakit ikusten zer dira den. hortik, bale, Ai, bale. horatzin. Nortzuk Vale. etorri dira? Kuadriakoak? Bai, kuadriako 2, oido 3, bai hor, nere mutila, Bale, ez dakit nor gehiago. Vale, Vale. ondo. Eta atrebitzez horren danen aurrin gauzak esaten? Hombre, behitu nik dakat defekto bat, Bai. dala gehiagitzeitetetela, eta gauzak Bai. gehiagik Bueno, hori kontatzeitutela. gauke, bai, vale. Ez, baina igual, kontatu berrez dituten gauzak kontatzeitutela. Vale, oza, gu juteatzule. Osa, ez dakatela filtroik. Bai. Hori Alegia. gaurko zoragarri datorkigu, Bai, eh? baina Leire, Perfecto. Alare, gaur kontrolatu egunez pixkat, No, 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 aquí no streamingez se trata. botatzen nahi Es que, dira, Leire, eta gu hau pentsa grabatuta genuen gatzen Hau da. esklusibu zala, eta gero Claro. konkretu ga ez, orduan horri huel tijeretazu sartzen di batzutan. Bueno, gero bestela teknikoa jarriko du hor pitido improvisaturen bat eta listo. Vale, bueno, Pentsatuko Leire. dugu hori eta punto. Azteko, da lehenengo galderi, zelan za? Kontau, hau da momentu lehenengo kontako zelan zau esan. Zelan za baina benetan. Benetan. Bueno, ez dakit nire eguna kontatuko izut. Bueno, a ber, egune, kontau, garai hontan zelan Erregla zau esan, jaitsi zait. Orokorrin, bale, aitzi da Horrekin zu, informazio Zure ere ematen bai? izut. Bai, Ah, beitu. bai, mira Osea, monen. sensible za, Leire. Bai, ez, baino konturatu naiz nire tanpoiak diala made in Israel. Merkadonako tanpoiak made in Israel dia, eta orduan esan dut, ostia, nire hilekoak nahi naiz, Palestinako barkatu genozidioa Zu ere genozida bat. finantziatzen. Zu ere genozida Ja. bat. Eta pixkat bajoia eman dit, egia da, Bai, bai. Osea, Nik leko bat jutia itxinotzen hori gaitxik. ba, beitu. pues Igual, hausnarketa hacen bien. sakonegia da hau, guretzako. Ez Ja da te juna digo. marki, baina esat malen isildu, ze noia markaik esate, baina bada Jesus, marka sepa. nire asko guzteatena. Eta- Tampoiena? Ez. Ah. Matxa oso ona duen leko bat bada. Baina Matxa jana zer da juten. matxa? Matxa, Te matxa? jo. Ate berde Te matxa hori. oso ona duen leko Karo, bada. eske zuek esan dezuen Baina bezala, ja ene zira zein gaztia zoritxarra. eta ja. Ah, bai, pijen leku bat. Esan hori eta Bai, ulertuko da. pijen leku bat. Kafe hartzeko pijen leku bat. Zoritxarrez ja horra ezin ajun. Bai, Ze- badakizu, Kolabora bitxen da ordu. Hola, berdea da, lekua. Garestia da, kafe. Bueno, baina ondo nao, bardin da. Ondo Vale, nao. vale, Zuekin Leire, hemen vale. oso ondo, Vale. herrian, ondo inguratuta. Vale. Bueno, Leire, Eskerrik asko azteko. etortzeagatik. Esan geu,
kafeterixan askotan joakuzla orduk guri, harremani buruz berbetan. Bai ala ez? Miramonen, Bai. bai. Eta ni hemen nun gelditzen naiz ni. Bai. Zuri be, bai. Ba, aitzi, eske Hombre. zu nuntzinan. Ni ez dinduten kontratatu berriro. Ez. Pues pregúntale al jefe. Bueno, No sé. bueno, baino beitu, hemen zaude siendo una estrella, eta ni nago gaztea, baino... Baina ondo, A ver, ondo, ez Aitzi. broma da, sin más. Askotan eigu irurok harremani buruz berba. Askotan, bueno, ni neu Bai. pentset eske egunero itxot honi buruz berba batin Bai. espada bestin, ez? Vale. Ta leire zue basa pixkat gai honi buruz hausnartzeko guzteatzu. Hombre, nik ustet oso ohikoa dala emakumezkotan gaztetan, bueno, emakumezko heterosexualetan behintzat, Bai. nire bizipenetik hitz egiten nahi naiz, etorri naiz a contar, hablar de mi libro etorri naiz, Bai, naiz perfecto. etorri aditu bezala. Bai, bueno, danok. Baino, emakumezkotan ze drama izate ditugun nera bezaroan da aurrea gore bai mutilekin. Zuk Ze drama asko garrantzitsua dan mutilan arreta ukitzia, mutilan validazioa, Validazioa. honei gustatzeiot, honei ez Ja. diot gustatzen, horrekin, bueno, Bai. a ver, nerabentzako pelikuletan Instituto Americano, hor drama zein da, ligar con el quarterback. Ja, bai. Igual dazkazu lagun oso onak, kuadrilla maravillosoa, familia bat maite zaituna, nota onak ateratzen dituzu, Ja. eres Baina maravillosa, duzu hori. baino quarterbackak ez bali maizu kaso egiten, Ja. eres una desgraciada. Baina Ta asko zure zinen bizitzak olako ez gauzetan impliketako. Osa dinot, asko zentreta zinen hortan. Mutil bat gustau eta beran atzetik. Nik uste, hau baina esate izut, Bai. 33 urtekin, Bai. esate izut, pasaetela, 14 urtetatik, guain dala, bueno, gaur egun Bi ja, hilabete. esan nahi dut, nik uste egin detela bilakaera bat, eta lanketa bat, eta terapian egon naiz, nago, baino bai, oinarritu etela nere arrakasta, osea, norbaite galdetze bali zeian, ze moz zaude, Beti lanarekin erantzuna lotu- zijoan lotuta nere egoera sentimentalakin. Ah, Ba, mira. Badago vale. Pepitokin super gustora, oaz oporretara, no sé Vale. qué, super guai, edo... Bai, Na oso ondo Pepitokin, edo... Ostra, ba, hori justo Pepitokin nik moztu uste dut. duki, Vale. Ez dut sekula horren Neupez? inguruan hausnartu, Ba, nik hola enun identifikatzen momentuan, baina urtiakin Bai. konturatu naiz, garrantzi gehiegi eman diotela, horri, bikotei. Bai, Vale. Bai, osea, izan da, nere ongizatean zutabe nagusia. Vale, osea, bikote harremanak... Eta jende askona, nik uste. Vale. Ah, es que estoy soltera, a ver si Vale. hago Tinder. Osea, izan da, como bikote harremana, bueno, bizitzako epizentro. epizentroa hori da. Zure kasuan malen, nola ze esango zenuke izan dela? A ber, eske nik justo hori Beste izazun gauza batzuk Bai, bai bai, baso claro, den hori, osea, ikasketak, gauza familia, orokor modu- nere bai, claro, txakurra, bai. Bai. Baina bidez, bat ematek aldetu, nola zaude, eta zure importantea da txakurra, Txakurra, eh? jaztak txakurra, baina Bai. ekarri nahi dut. Bai, Nire vale. mutila hor dago, ez dakit Vale. konbentzituko dugun Vale. ekartzeko. Eta ze bat zuzue ona ekarri? Ez dakagule Bueno, a ver, txakurra, o sea, ekarri nahi bai, dugu. ekarri nahi Txakurrekin dugu, Osea, vale. proyecto de futuro. Egoteko, Azteko txakurrek igual badazpan orgatu. Bueno, a ver, Vale. a ver, nik entzuoten nin hori, egisa nik sekula ez dotela holan planteau. Nik nire ongizati geixa lotu izeot beti, zoritxarrez, ba geixa igual, ba, ikasketak, lana, zelan. 100%, bai. Zure, ikasketak eta zure lana. irudiakin ez dezu eukiolako... Nire kasun geixa izen da, eta eske ez da ona, ezer epizentru neukitxi baloretako nire ongizati, baina beti izen da, ba hori, ia unixen zelan hauen, ia Bai. biherrin zelan hauen, ia zelan ikusten hazen ni, aspekto hortan. Gero beste ana beti monizeot ontzat, edo... Ja. Ez Hombre, dakit, baina zuk esan dezu bezala guk Adibidez, askotan egoera miramonen sentimentala olako ez. gauzataz hitzen Bai. dut, eta asko zentratu dugu gaia. Bai, Zure bai, harremana, bai. neria, Bai, egoera sentimentala ematen dudakala emakumezkotan, Bai. garrantzia handia, no? Elixa Balioa bai, ematen dulako, ematen dizulako emakume bezala bikote aukitzea, oso Bai. aukitzea, zenbat bikote aukituzu, o ez dakazu bikote, ze gehiagi bali mazkazu, gehiagi dazkazu. Mucho kilometraje. Gutxi bali mazkazu, algo raro hai. Esta es lesbiana? ba, Oso nik ez dio estretxa. sekula importantzia eman, tias, niri... Zuk ez? Ez, ke ba? Osea, egia da ez dudala sekula orain arte... Osea, gizartean edo inguruan presioa ez dezu Ez, nabaritu. ke ba? Jendiak ez zaitu epaitu, Esango zure nuke, igual gaur harremanengatik, egun geixa, jo, eske eres una tal o eres una cual, edo galderak. Seguramente bai, ze horretarako joera eta ohitura badago.
Egia Jo, da, guain izango niz ni un bitxo raro. zitxoen, gauza bat esango dut, egia da, Galdetuko du publikoan, oso lasai bizi naizela, bastante, ez dut hemen persona zoragarrian naizenik esan, ez dut hori esan nahi, baina egia da beti lasai bizi naizela, porque nik normalean alako kontuak ez ditudan ez epaitzen, pentsatzen dut besteek ere ez dutela egingo. Entonces, bueno, pues vale, Ba, pues hori templeo. iruditze zait oso modu sanoa zure buruakin Como- harremantzeko. Bai, Porque gero- hortaz tratu honataz itzengo dugu, baina ez Bai, bakarrik bikoteen Bikote, edo lagunen norberarekin. edo. Bai. Zain da, Zure neskak buruakin bebai dakazu. izango bai. zuet, presiñoiana, parejen presiñoiana, igual nera bezarun ezetz, baina de batetik aurrera, nik bai pentseo dauela, eta ena esaten Bueno, nik sentitzoten nik male presiñoia, markatu, Baina Mamatasuna lehenengo musu eta- eman dezu, ez dezu eman, Sexua, ez Bale, da bai, izter. virginidadea bai, galdu bai, dezu, bai, bai, ez dezu bale, bai, galdu, bai. kontzeptu hori ere bai dela Bai. supermachista. Ja. Badago. Eta danok ezautzo guzela kasuk, jo, ez dakit adibidez, batxierrin, ba igual kuadrian, bazeuela baton bat, ondino, ba igual, esan haino azli hau, ez dakiz zer da horrek pertsonik ez ton presiñoi eukela. Bai. Olako kasuk danok ezautzo guz. Bai. Niri pasazitzaidan, epaitzaren zera hori pasazitzaidan, Txilera joan nintzen Erasmusean, eta hor liatu nintzen lehenengo aldiz neska batekin. Osa, ni banekien Bai. neskak ere gustatzen zitzaizkidala, baina Txilen lehenengo aldiz. Eta altxasura bueltatu nintzenean, esan nuen, eta orain hemengo neska batekin liatu nahiko banu, edo banintz, Eta gerora ez da pasau. altxasuko neskarekin ez, neskaren batekin ez, baina bai hori planteatu nuen beldur moduan, edo epaitzeko arrazoi bat moduan. Gero ez nahi egin, baina bai pentsatu nuen. Baina bestela ez dut sekura izan, hola, bikote harremanekin, Nik adibidez, hor zentzu hortan behintzet, karo, nik eukiot bikote bat pioa denporan, eta gero ja aurreko urtin itxi gendun, eta bai pentsau izoten naizen da, ostra, igual, oin, segun eta zema denpora nauen soltera, edo zema denpora tardeoten beste bat azazten, edo zemat zer eitxoten, momentu hontan, eitxotena seguru epaitxuko dala. Ja. Alegia, energia Bai. gehiegi gastatzen dugula eta denbora gehiegi Bai. pentsatzen Bai. gure Ja. bizitza sentimentalian. Bai, eta bueno, dago zat izango, harremanak ez dile bakarrik Bikotea. zentzu hortan. Lagunak, Ze harremanak kuadrilla, lagunena bestrapoletan dile, eta familixa, eta bierreko lankidita, eta gauza Eta askota. zure buruakin. Eta nire buruaz, osea, bai. karo. Beitu, bikoteak ez, baina kuadriarekin pasa zait. Eta kuadriarekin pasatzen zitzaidan bikotarekin bezala, lasa, ez dakiz zer, egia da privilegio puntu batetik, ze kuadrilla eta talde bat neukan, baina talde horrengandik aldendu nintzenean, alegia kuadrilla hori utzi nuenean, bai sentitu nintzen oso epaitua, eta Beste lagunen gatikan, esaten dezu, osenek. herriak Vale. pentsatuko zuena harreman hori uzteagatik, porque claro, zu joan zara, orduan, tú eres la mala. Porque claro, por algo se habrá ido, ¿ez? Orduan, bueno, ez dakite, Horrela, validazioa eta zitzein deu, Claro. bikotea eukitzeak ematen dizun validazioa, baina lagunak eukitzea, ser Jo, popular, A ber, eske, orokorri nik tener uste me dala, gustas, sentitzi, azema jarraitzaile. genti zuaz ondo duela, zuaz gustora duela, eta mundu osoan validazio dukezule. Ja, osea, ez que etxate guztean inoaz txarto gotia, txarto sentitzena. Bai. Edo etxate guztean inor decepzioneti, eta jo, batzudan ezadot, jo, male, baina eske igual, kasudanetan zu izeteko, nahi baripe decepzionau biko zu momenton baten. Hombre, Edo, claro, hashtag humana. Hori da. Baina Es batzuan que bai pastate, nire buruai esan biharri zedotzetela, decepzionau ibazu, decepzionau, ze ez teukozutan danakin komplazienti zen, Claro. onartu izenak Ez que hor beste meloi bat Claro, hori ikitzen beste meloi naizea, bada. emakume Bai, bai. bezala, izan berdezu, jatorra, complaciente, sumisa, Bai. majísima, Baina ez dinot siempre bakarrik una mutiliekin, sonrisa. Osea, A dinot, ber, orokorrin gizartin dinot. Bai, Bai. osea, Osea, ni bestetan dala- sartzen naiz, miramonea, eta nahi esaten dit, bueno, guarda batek esaten dit, nola esaten dit? Un día sin sonreír es un día perdido. Ai, Bueno, ama, bueno, ai, bueno, ama, bueno, itxain, ze ontxeza zule miramoneko garitik, gauzat kontaukot. Badago bat, que está fatal, Itxain, gauzat kontaukot. Bueno, es que justo... Hay uno que está, Vale, bueno. Imaginau atzalde baten, urtetan abiderretik, pasetan agaritatik, eta esatot, bueno, oza, ni beti esatot, bueno, edo agur, edo, bueno, eta de repente esadozte, bueno, mira, garitako batek, esadozte, eskerrik asko bueno deizeagatik, da gatzen abelan, desadotzet, Oza, ene ban ulertu txisti, hombre, egun ere ez didate guapo deitzen. Da hor gatu zan txistia. Vale, hor dundik aurra, ez tozte egun honik emoten. Oza, jazta, oza, enotzen egin txistie barre, da on ja agur, ez dakizer, on ja, hola enoten da. Eta nik usto ja lotzatin dala betireko. Zeda, beta uderreko dun bat. Enoi esata itzi. Enoi esata, ze hau streaming bidez da, eta...
Bueno, banik bai Zona esango gauza bat. identifiketi. Baina, bueno, Badago garitan bat, nik uste berdina izango dela. Baki zinan, gero esango Ez zuzinan. dakit, ni miramonetik ez naiz pasatzen. Baina baki zinan zen mitikizimo bada. Bueno, gixajito bat, markatu. Baina, a ber, gixajo Vale. itxura, fizikoki, Vale. A ber, super gixajo bat, jazta, guain. Bai, Osa, baina, ez a aiatu ber. arreglatzen. A ber, Esan dezu. izenik esan ez Josuz. dugun momentun, bardin da. Ez dakigu. Bueno, bai, epaitzeko gai bagea. Bai, Guri bai, epaitzeko claro. ikusten Bai. bezala, A ver. de sonríe que estás más guapa, pues A mira, ver. pues tú eres un guizajo. Pues no, no es un guixajo. Guixajo aurpegia dauka. Bueno, Vale? Y un Nik poco- ezagutenak bai. Bueno, imagínate, Bai. José Luis deituko diogu, vale. Vale. Bueno, ba, Luis José nera aita da, aldatu izena. Aita niraitxe. Jesus. Bueno, Ba, bardin ez da. dakit Antonio. Vale. Zuen tioren bat Antonio. Ez daukegu. Oso ondo, vale. Bueno, ba, behin, heldu nintzen, Bai. eta alako batean begiratu zidan nola, eta ikusi nion, como que ezaguna izan baz, nire aurpegia, como que, Bai. hola. Esta chica me suena, Sí, me ¿no? suena. A ber, baina eske le suena beti. Osa, nik ustotanak inakortan dile. Bueno, eta kontua eman niola DNI-a, Eske beti goxero, alturan pasatzeko, irakurtzen du da, Aitziber. Ay, fíjate, pensaba que eras Aitziber Garmendia. Y yo, bueno, gracias, me lo dicen mucho, es un placer, es un Firma un halago. autógrafo. No, hori ez nion esan. Eske porque- itxuri dukezu haitzi. Total, hasi zitzaidan kontatzen, dagoela Aitziber Garmendiataz enamoratuta, osea, así, por la cara, goizeko bederatzitan ja txapa ematen, que si Aitziber Garmendiataz enamoratuta dagoen, behin Facebooketik idatzi ziola, jarri ziola, tipo, olako zerbait de, no eres físicamente la más guapa, pero Encima. cómo me pone tu humor. Edo tu inteligencia, edo lako zerbait, bai. Eta niri hori kontatzen Gauza bat. garitakoa, digo, pero este chico... Sin Qué más, asco. eske nik O sea, ezagutzen babosoak mesedes, o sea, pasetan zakarretara, basarie o sea, por no decir garita sutara, hortatik, o ez dakit. igual ez esan ezer, inolan? Ta ya Eta está. gur, Ta sin listo. más. Vale, ba, hori, Ya sin está, más. gehiagitzen du behataz, Bueno, total, Musu bat, Antonio. gauza bat, eske ez gabiz denpori kontroletan. Bai, ni bai. Vale, oso ondaitzi. Vale. Bueno, total. Galetu nahi nizuen, zuentzako harreman osasuntxu batek ze izan behar du, osasuntxu izateko. Leire, hasizu. Venga, marroia zuri. Venga, hasizu. A ber, niretzako osasuntxua izateko harreman bat, Osasuntsu izateko. lehenengo sentitu bertzea eroso pertsona horrekin. Vale. Bai. Eroso, relajatua, gustoa. Bai. Osa, ez tezu sentitu beldurra, ai, eske hau esan behar diot, eta nola hartuko, eta nola esango diot. Ja, baina eske, claro, oza, gauzi Izan da, daiteke konversazio desoeroso bat. Baina Baina itxain. etxaude urduri, baina eske, beldurra claro, dakazulako hemen de... Leire, pasetan da, zu pertsona bataz eroso egoteko, bueno, niri bentsantzate bintzet, zube segura sentidu biza. Edo nahiko segura sentidu biza, A ze ver. bestelan igual azteza pentsan, ai, ez totzeta hau esango, ez daize pentsau gau, baina ez dauke bestia zer ikusik. Norberaz dauke. inseguridadeekin. Gauza bada, zu nola sentitzean zure buruakin, eta beste gauza da pertsona horrek nola sentierazte zaitu. Vale. Baude pertsona batzuk behakin zaudenian, eske te renuevan la energia, y bai. estás behakin ondageo, bueno, que te Karga comes el dituzuz la mundo. pilak. Bai. Nola da beste pelikula hau, musikal bada, moni, berdin du, ez zait etorriko. Charlie la fábrica de chocolate. Ba, pixka, unpalumpa bat bezala zaude hor. Hori esan nahi zenuen? Ez, baina, bueno. Digo, wow! Telepatia No. bestela. Ez, baina beste musikal bat, hola. Vale. Hola sentitzezea. Bai. La La Land. La La Land. Bigarrenean, Vale, qué vale. fuerte. Wow. Vale, bueno, edozein musikale balixo du berez, ez? Bueno, sin más. Hombre, Eta Porque zer da sonrisas taputa? y lágrimas ez. Ez. Hor, vale. mira, un tostón eta. Vale. Vale. Hori, eroso Hori, sentitu bai, bertzea. eroso Pertsona horrekin. Beldurri gabe, euki berdezu eozer gauza esateko gaitasuna. Bueno, gaitasuna Konfiantzaz. edo konfiantza. Vale. Bueno, ez dakite. Bueno, eroso sentitu berdezula, desde Bai. luego. Ez dezu sentitu behar epaitua. Bai. Mhm. Hori Ez dezu, importantea da. ez dezu sentitu behar kuestionatua. Ze batzutan, ni banaiz pertsona bat, irekia naiz, filtro erik ez dakat, baina segun zeinen aurrian, asko, kikiluiten naiz. Bai. Beste Baina, pertsona ba naiz, osea, leire zuek- hauetzea zu, aldatzen, zeatik antzaudeula. Vale. Ta Osea, batez momentu ere- hortan, adibidez, red flag eitxatzu. Momentu hortan. Esatoz nin bale, osea, ezin eiken ni izen. Bai. Eta deskarta hoitxos hori pertsonioi, alden duitxesa edo ez? Hombre. Ez que, a ber, Baldin bada, pertsona batzuk aukeratu ditugu, eta beste batzuk ez. Baina Pertsona nik hori pentsa dut- nik aukeratzen baldin badet, ez dut aukeratuko ez baldin manaiz eroso sentitzen.
nik pentsetot danok daukeuzela Zan buruan. saiatuko, lehen oiten una zan, quiero gustar a todo el mundo, eno eroso ba, voy a ser un poco camaleónica, eta saiatuko naiz, gustarle a esta persona, Vale, no? bai. Osea, Vale. ni nahi izan zure gustokoa. Eta orduan saiatuko naiz, mila gauza iten moldatzeko zure erara. Bai. Ulertzezu? Nik hori ere Eta orduan egin nik esan galdu dute. iten naiz. Ja, no sé quién soy. Ez dakit nor naizen. Claro. Eta zuk ere ez dakizu nor naizen ni, zure baina, bueno. benetako nia Horrek asko erretzeu, dago oiukatu nahian. Tipo, atera Bai. nahi duela, baina ja ezin du, porque ja konstruitu da harreman bat non oitu zareten horrela ibiltzera, eta de repente... Y al final le dejas pum, hasta gero ja ez drama. dakizu. Bai, Baina, dramote. Alan da bebe, bai pentseot, dano dakiguzela berez, harreman osasuntzu batek eukibiko leukezan ezaugarrixek, ze gauza dizen, amendik ezin, eziguzenak pasau, baina gero, momentu heltzen da nin, ez dakizuek, baina nik pasau izaitxoaz red flagak holan, Hombre. Osa, pasaitxoaz, A ala ver, venga. Consejos brendo y para Baina no zuk tengo. ez aldakizu hori, osea, gure, bueno, ez dakit, izaera humanoan oinarria autoengainoa da, askotan. Total, Baina total, autoengainoa honeako eta txarreako. Osea, leno, lankide batek, Izena esan daiteke eta pitido. Ez maitia, porque... Ai, ez da. Bueno, ez. inizialak M.A. Ez, inizialarez, Ez, porque ez, hasiko bueno, zeate Googleen da ez da, asmatu a ver, ingo zuetan. gazteako Gazteagia lantaldi notatu bai, ituzu. oso txikia da, Ez broma da da. gazteakoa, Ah, vale, vale. EITB-koa da, Vale. Miramonen iten du lana. Vale. Lo dejamos ahí. Vale. Eta ez Baina da garitako. arpegi ezagun bada. Ezin Vale. dugu murriztu beste talde batera? Bueno, bardin da. Ezin da esan... Ez que, ez dut ezer esan, Vale. azkenian. Barren Vale, leire esan, barkatu esan. bai. Bueno, kontua da, pertsona Bai. hau da hola, separatzen nahi da. Bai. Vale. Eta ez dakize kontatu behar. Bai, separatzen nahi dela. Eta hasi zait, esplikatzen, zeatikan pentsatzen duen, bere harremanak etorkizuna dakala, baino aldi berian gauza txarra kontatzen, baino behan nahi dula. Eta hola gatu naiz, esan diot, maitia. Arrazoitzen aste balimazea eta argudioak ematen, Bale, gauza bat esango momentu hontan. Nik ustot, danok eukigulen onoz momento bat, harreman baten bardinda ze harreman, bikote, lagun, lankide bardinda zeinetan, hartugune papel bat, prosi kontra. Prosi eta kontras. egune marra bat hemen, eta kontra talde, nino behintzet, bai eukiotori momentu. Paperera mira, pues tenemos un baloretan. problema. Bueno, amen gauza on geixadaz, amen gauza txar geixadaz, bale, a ber, zein got. Ta nik uste ja, momentu hori heltzen da momentu niguel ja, ez da, oza, ezin da txikli geixa tiretue. Ezakit. Inberdezu tripak ez date izuna, instintuak ez date izuna. Zuk zure barruan badakizu, harreman horrek ez dakila etorkizuna. Ez dakala etorkizuna. Beste neska honek bai badaki bere harremanak ez dakala etorkizuna, baino ez da prest onartzeko. Claro. Orduan, bai da, bere bidea iten. Kanpotikan erresa da ikustia eta beak bere denbora berko gu ikusteko. Baino ezin dezu jun, zuk sentitzezunan kontra. Eta nik esaten nion, bai, bilatuko dituzu arrazoiak alde, arrazoiak kontra. Baina egoera hontan balima zaude da, gaizki zaudelako, denbora asko zuaz gaizki, harreman honek ez zaitu zoriontsu egiten, karga bada zuretzako, eta guain zure energia guztia eze harreman hontan jartzen. Baina guain beste zerbait gertatze balima da zure bizitzan, zure ama gaixotzea. Ez dakit, beste erronka bat, beste arazo bat, energia berduna, eskatzizuna. Ez tezu eukiko. Si gero ere bai... Harreman honek te está chupando. Bai. O sea, este es un cadáver sentimental. Leire No zuk intentes ukizuelako, reanimarlo. Entiérralo. ¡No se puede! No. A ber, Leire, Karga horrek guztien artean beti ikustatu topatzen dugu. efusibidade larrei gauza honako. Osa, zuk Kafe inoiz batean eukizu dut. zuela- ez baina dinotzut. Ez que normalen ez teteaten, Baina infusioak historia ateitu. pertsonalen badaukezu burun, olako efusibidadiaz berbaitxeko, oza, zuk eukizezu olako harremanen bat. A ber, nik uste danok Bai. momentu baten obesten, incluso lagunakin edo lan batekin, luzatu degula txiklea de. Bueno, Soltat- ez dut utziko, a ber, saiatzea agarrarte a cosas, no? Aferrarse. O un recuerdo, no? Ai, es que leno, ze zoriontsu izan Es ginean, que esan nahi nuen Napolesen hori. oporretan, Esan nahi nuen hori, 2014an, bai. ze opor maravillosoak. 2014. Argazkiak ikusten, jo, beitu Napolesen, Bai, holako qué zarie. guapa estaba yo, cuánto pelo tenía él, qué Bai. bonito. Jesus, Olako chica. masokista zarie. No, baina esatet, zu zaudenian harreman batian, ustekotan, sabes que ez dijoala inoa, eta astezea pros eta Justifikatzen kontra, egon behar hori. hori egiten, eta astezea, zerrendeitzen. astezea iraganeko gauza horietaz, baina iraganeko momentu horiek iraganian gehatu zian, guain zer dago zure harremanian? Ja. Zer da guain dakazuna? Guain ez dakazu Napoles 2014, guain daukazu- dakazu, guain daukazu 2024. Zarautz 2024. Ja, Eta ja. Zarautz 2024 no te ofrece nada, maitia. Ja. Ta
hoi onartu inberdezu, baina eske zaila da gurrezatia. Bale, Bai. neskak, nik galdetu nahi zuet. Bukatzeko zeia kolaboratzaile etorri behar da, Zuen red flagak, harreman baten imaginau pertsona bat ezautzo zuela. Que estudia de. A ber, haitze gauza bat, oza, zer iso, oza, hori... Esan nuen, bai. Hori txisti, instan egin duen, Bai. da nireko harriako katxalinek adik ez nau, da munduko magizimiena Bueno, da, es que así egia que da. ezin da esan red flag dala adik esti, baina hori zer iso. Niretzako ere bada, Zer iso. A ber, leire, mesedez, eba! Pero que no es tan serio, ¿vale? Katxalin oso jatorra izango da, baina eske egia da. Joan ez katxalin maju dala. Bai, oso Bai, magida. bez, Oso joan ez egin magida. baiet. Baina Bueno, oin zer iso, red flag benetako bat. Pertsona bat ezautze zuenin, da zue pejun pentsan, gero galdetuko zuegu. ez dakit, ba? Nik zerrenda bat indet. Bai. Vale, Venga, bota ba, Venga, bota. zein da zerrendi, a ber, leire. A ber, eske, hasi naiz pentsatzen red flagetan, eta Bai. lehenengo gauza etorri zaiten, lehenengo hitza, izan da errejon. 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 Ah, Bai, bueno, holako errejon. asko daude. Asko. Bai, eske esan Osa, dut. erasotzaile bat izeti, lehen, bueno, eskori, basiko, ez? errejon da, zer da? Zer un errejon? Puto friki bat. Hori horrela. Zer un errejon da, izatea pertsona bat, diskurso feminista, oso ondo ezagutzen duna. Politikoa da gainera. Bueno, baino kasu hontan errejon bat izateko ez dezu politikoa zertan izan behar. Ez, a ber, jende asko da. Aliade feminista. Bai, baina Aliade. diot gainera berak daukala plus hori Kargu publiko bat. esaten Bai, duen hori baina nire legitimoa helburua- izateko. Nire helburua Hori da zen esan nahi errejonetaz dudana. hitzeitea, Bai, bai, asko hitzen vale. daia, eta Bai, bai. ez. Baina bai, pertsona bat, osea, profila. Bai. Profilataz hitzeitea, pertsona bat, diskursoa dakana, oso ondo ikasita, aliade. Karo, baina eske leire, nik ez dut hori etxeko da lanetan zinez laguntzen. ikusten, eh? Etxeko lanak, bion lanak dira. Claro. Baina zuk hori hasieran entzutozu, eta ni neuk ez dut identifiketan, Ze nik entzut olako diskurso bat, eta esadot, bale, superondo. A ber, Osa, esto baino- zupentzetan, bueno, ni gainak ez don konfia dina. A ber, Esto zupentzetan, zu neska askarra zea. bai, baina inocentio dana. Eta Ez, olako, baino, ez, inocenti ez. Zuzea pertsona bat, hasiera batean, eta nahi gustatuko litzaiak hori ukitzia zen, nik ez dakat. Hasiera batean, mundu guztiai harrera hona ite jozu. Mundu guztia Bai. jasotzeko presaude. eskerrik asko. Ulertzezu, Bueno, bueno, baina nire hori ere deskonfiada badakizu. por Bai? naturaleza eta nahiko nuke ez izan. Nahiko nuke esan, bueno, a Baina ber. leire, gero hostixak hartzen dibe bai, Osa, Ez, dinozu... baino hasiera batean, bale, etorri, harrerara sartu. Baina geho zure gela igual ez da sartuko. Osea, hor, ez, Ja. pertsonari ezagutu berdezu. Ez dut Bai, esaten, bai, bai, gela, bai. osea, hoi metafora basan, ez dut Bai, bai, esaten bai. lakin oratu Bai. berdezunik, ez du zertan Bai. izan ber. Ulertu dut, bai. Gaina errejon txikak es que te digas, que no hay por dónde mirarlo. Baino, Satarra uno. Esan dugu, bai. Esan dugu, Kaio malaio. esan dugu red flag, jende gaztea dago, baina heldu ere bai, eta esango dugu red flag da, bandera gorria, harreman batean, ez daigun gustat, ez bueno, daiguna eta niri gustatzen. esplikature bai, nire bai Zein? red flag. Jesús, chica, tienes 30 años, tampoco, no sé. Baina, bueno, igual batematek ez du lertu, así que badazpada esan dut, vale, hori, badazpada argitzeko. Vale, errejon. Eta Marra gorria, bigarrena- marra gorria, Marra eske. gorria. Que Eta dices, bigarrena ojo. zein da? Bigarren marra gorrixe. Burure etorriatzen. Bigarren marra gorrilla, nik ez dut soportatzen. Que le guste el helado de pistacho. Aitzi benetan zaotzut, Jo, Te lo eske ni juro. oso profunda Pertsona- jarri naiz. pertsona randomak topetan, kristone horingo zeunke, kriston bilaketingo zeunke. Osa, ade ikesi ez. Así me va. Así me va. Es que... esto es fatal. Bale, a ber, ez, Helado de oin zer pistacho. Helado iso. de pistacho. Beitxu, nitzako bakizu zean marra gorri bat, da beti pentseot. Zein. Negarrik ez eitxi. Bai, Osa, importantea da nitzako hori. negarrik eitzen ez da genti, eta parkatu, Baina, eski ez dut ulertzen. Osa, igual izango da nik askotan eitxotelako. Baina, ez dut ulertzen hainbeste barrun gordea pentsot, jo, eske nik hainbeste atatot eta zuk ez ebez, orduan ezinik Deskonpensatua dago, komunikau, bai. ez? Bai. Oso ondo da igual beste pertsona batentzako, baina nitzako, ez dakipa, Nik uste dut, ez Jo, baina nik badugu... uste, bueno, Esan, mutila bai. asko, hau da klitxe bat. Bai, Nola, bai. ez deituzten, indartsuak izan Bai. behar duela, ez dakize. Eta ez ditxo ez epaitzen, baina gatxa geixa sufritzot. Olako, solteti... Zairitze zaizu ez da eskala sentimentuak? O Ez. reprimituta gaudela? Geixa sufritzot, kosteatelako, pertsona horri atati eta niri etxaten ez kostetan nire barru erakusti, Oso transparentia zen. bai, Malen. oso, ordun geixa Deskonfiantza sufritzot, ematu izu? nire modun adierazten ez dagen gentiaz. A ber, Hori nik da uste gauza. hori izan daitekeela pertsona hori ohituta dagoela alako harremanekin erlazionatzera, ez? Hau askotan pasatzen da, gizonen artean eta maskulino eta heterosexualen Bai, artean ere eske bai. hor Baina hori uste da dut gaixa. ere pertsona hauei eman bar zaiela aukera, zu Claro, bezalako baietz. pertsonekin elkartzerakoan
Tranquile asko egon, ikasi danei bototzea dezakete. daukeri. Horregaitxik Bai, edo bai, uste dut positiboa dela. Bai. Ni emakume moduan egia da, gertu sentitzen naizela emozio horretatik, itxiko naiz, ez dut kontatuko, negarra bai, baina gutxi, ez daki zer. Bueno, aitzi gauzat izango zut. Baina, adibidez zu, bezalako pertsonek, erakutsi, edo konfiantza eman didate, Vale. horrelakoa izan alizateko. Ez que niri, adibidez, zuaz, izakera diferentia daukeule, baina inoz etxate mintxan du ez tozula saleratzen, al revés. Bueno, es que konfiantza konta Osa, saleratzozu, ja, baina, esan nahi dut, igual ja bigarren hilabetin ja saleratzen dule. Bai, bueno, baina bibra kontuak dira ere. Bibra bai. kontuak. Eta negarrez hasiko dena fijo, izango da Maria Vale. Blanco, ez badugu, ja ona etortzeko deitzen. Vale, a ver. Así que, gurekin daukagu kolaboratzeko, Maria Blanco. Maria Korobi. Bueno, Hola, Maritxu. Maria. Bueno, Maritxu, a ver, zirkulito harremani buruz egingo beretan dugu, gabizen, hemen. zuzu atzin. Zu gauzazko dukez kontetako. Pentsot, pareja asuntu. Malen, apur bat atzera, mesi. Hola. Bai. Ez que lehen esate. Parkatu, Kariz, parkatu. Beti azken eguz asko konta, Vale. zema jende da honen, lehenengo fila, jarra dakau. Vale. Ni bitu, asko gustau zait, azizetela bandera gorriak eta... Bai. Eston zerrenda inda, baina ez Eta- pistatxo anakin gatu. Pistatxoa. Bai. Barruan eolako gora unai zoin zarautzen gaudela, homenaje txiki hori. Zarautzen ondartzetan zoragarria izatea bandera daude. Bai. Bandera Bai, daude, bandera, dano dakigu. bai. Bandera gorriakin ureta zarturez. Vale. Pertsonekin igualein berda. Ikusi, ez hartu. Vale. Zertze base itxaso horta, ateak osea jata. Te va a marear. Vas a salir un poco de su ordun. Bikini Gero ixe da. dana, osea, dana ondo joteko kontu. Bandera hori jakin aldiz, ze pasatzea bandera hori jakin bainua nola da? Gerriraino. Gerriraino, orduan, mutillo hoiekin, baldin bazaude, gerriti bera nahi diozuna eman, baina gerriti gore ez eman ezer. Hori merko genuke. Vale, ona holku. Bai, eske, ontsa okurri uzaitik, kapazidade bakat batzutan. Eta bandera berdia baldin badao, Bai. ba aurrea, Barruraino. baruraino. Baina bandera berde hori gero Maria, biakatu daiteke. Galera ere, bat bai, berdiot, Maria. hori edo Zenbat gorri. bandera berde ikusi duzuzuk zarautzen. Ondartzan esatet, Ondartzan, metaforakin jarraituz. Nik ikusitut azpiti argeiegi gauza honeako, eta hori ez da seinale ona, Kontuz, hemen igual egongo da baten. horrai da bat. Bai, Vale, honeaino, vale. Ondo. Gutxi. Ez que hoi da gauza. Gitxi. Bai. Hoi da gauza. Metafora bat Identifikatzen izango da. topatzia bandera berdia, surfista Bai. asko teia, baina Surfista- bainatzeko zaila otea zarautzen, Surfista red flag handi bada, Baina, bere Maria- orokortasunean. Baina, Maria, zuk momentu hontan, bandera berdi, topau izezu, zure plaixen. A ber, Ez? Maite Topau izezu. minuta A Bai. ver, baina A ver, hemen kontau. gauza onjota junaiz, baina ni junaiz asko onjota, y pa todo lo que he ido, poco. Eso nahet. Ni bandera bai, oain ikararritako mutilakat, gero hori bukaeran, oain drama, pixka drama. Vale, Baina vale. ni zaila unaun. Ni asko zailautako izan naiz. Zueke igual bikotiak zeate hemen lehenengo filako. Asko zailautakoak zueke, o... Bai, Eh. bueno, bai. Ala topatzezu, hor arraka, arraskan... Nahi, eske, Bai, Maria, neak Hombre, horretana... batzutan gertatzea jendiak, askotan entzun deu esaldi hau, eskenik ez duen sorte txarrak handutiakin, beti estereotipo berdina, beti iguala gertatzen ja, zaiz, patro iguala sorte errepikatzen txarra, beti zule. iguala tokatzen zaizkit. Casualidad izango. Pues igual, chica, tienes un patrón Oiden. Y tienes un problema. y tienes un problema. Baina, Maria, eske zurilen asko entzude geuntzun, joe, eske gaur betxarto, onaz ez dakiz zer, onaz da... Alako baten heldu zinen Tinder, estudixora, ez dakit zer. eta esatzen duen, neskak, topauot? Ojo, Ya cuidado. está. Osa, topauot nire bizitzako me he bandera enamorado, berdin. bai. Osa, egun batetik bestera. Egun baten egon, estás del moia, eta horrengo guinan eskak. Bale, ba, kontau hori trantzezin joan nahi A gu ver, jakin. eze, claro, bakizu eze pasatzean, Bai. morraia asko arrantzau dezunean, alako baten zozerrauna arrantzau berdezu, txipro, igoixon bat, ozeo haiau inberdu. Vale. Eta hori izan zen ere kasua. Ni egia da, nire bizipenak, nire inguruan bizipena eukitugu nahiko traumatikoak, eta zuk esan dezu bezala lehira, azkenian da, ai, ezke ni izan naiz kerretako, hemen normala ematet, baina nik edaka toke, tornillo bat eroita, nekan. Garai baten tornillo bat eroizitzaiten gaur egun jarre kolokaet eta ajustaudet, ze hona izkon cada personaje pixka peligrosu dana, ez? Osa, nei eta nereatik ez dut demora usuan itzengo, baina bueno, nire inguruan, ez, pasau zaigu eotia adibidez mutil batekin, esateun, ai, ezke, neskak mona gotxien jute bazeate parranda ligatzeko da. Ni ligatzet, gonakin, gona gabe, honetan bezala, hori zan, me kauen dio. Eo, Seguruna hori izaldixe, lauro egiz eskuela, bai. Seguruna.
Eta ez daki Edo? igual ligatze debula, baina bueno, ni ez dakit pa. Nikolako gozak entzun izaitxoaz. Zuek enamorau zinatenean eugona motxakin altzea ondan erakusten ez? Seguro, galtzetan. Ez zino, ez. Hombre, txakiak. Eo ezateanian, entornuan nahi pasau zitzaiten, nire kuadrian ja neskak eta mutilak. Bai. Eta nire garai hortako bikotia, mutil danakin emate zan gaizki, danakin. Batekin kenduta. Kuadriako geia. Vale. Kasualidati haute oez, geho beste baten, nola, komentau zin, dezke, makillatzea neskak etzeski gustatzen. Ui, nik hori entzun dut askotan. Natural. Naturala. Hori nu pentsun izot, naturalako beto. Iseli hona iseli, esatezuna. Zuratik gana izela egiten hau, osea, baina, azkenean, klaro, edo, nahi pasa zait, gualta gea, nahi pasa zait takoia jantzi, eta mutilak esatia baino, zerteko jartzitu zu takoiak, ez tekazu takoik jarri berrik. Me cago en dia. Ze necesidade. Hola, hartara bakizu ezertakan, takoiak emaldi manao, goitik nao da, nahi gustatzen zai gainetik egotia. Nere bikote exea gehiena ni baino txikillo dia. Zeatik, banik hor badakatu una necesidad de poder, o ez dakit. Beti, inoz bezaltu haue? A ber, bai, bato beste txika, ber, niri pixka danetik gustatzen zaite. Bai. Esan, probaudet hemendik. Un poco de todo. Bueno, baina argi dakazu ze gustatzen zaizun eta gaina topatu indezu. Ze batzutan problema izaten da, ez dakizula ze gustatzen zaizun. Vale, topatu duzu, Maria kasualidad ez topauan. baina Kasualidad, Maria, bai. exak zer moduz? Ikiarri gaizki. Danak! Maria, osea, zuk harreman osasuntzuk gitxi. Nik egile esan, mutila aiaudan arte, gaina beak esatit, bai, ni nire exan laguna naiz, ni, hori suertia, tio. Ni nire, eski exan laguna horrik ustet, eta ni media vuelta, que no me vea, ni Luciano da ikusitaia beti. Baina, a ber, Maria, ex bat bale, baina danakin txarte eruteza. Danakin. A ber, danak, osea, nik ex eukitut inun karrera universitario bat, la urte, ikiarri, karrera hortan esan nun, asko ikasiet eta ez honik ez. Ze puta Laga da, inun. jope. Eta gero bestian izan zen, erdi mailako modulo bat izan zen, 2 urtetxo, nahikua ikasiet eta... Vale, osea, goazen hemendikan. Bi eukizuz. Eta bisekin txarto. Bai. Segaitxik. Nire alturan ez daudelako, ez luxeran eta ez bestian. Ez fizikoki, ez mentalki. Azkenean hor dia ze pasatza batzutan, eta hau gure kulpa da, Hau gure kulpa da gu enamoratzega de repente, zu imaginau, ez? Zu nerekin maite mintzezea eta, jo Mari, eske, zurekin enamorauta asko gustatzen baino, Baino? Ai! gehiagitzeitezu adibidez. Bai, zera hori Orduan zatzela. ez zait hori pasa, baina orduan zu etza Mariak maite mindu. Zu enamorauzea beste pertsona batekin. Bai. Baina hori asko gertatzea Idealizazioa. mutilakin, Osa, a ber, Bai. vale, guapa sea, no? Me caes medio Bueno, bien, ta guain... guaparena. Guain izango- ningo... Bai, ez, Maria. Bueno, del montón, bueno. Torri. Del montón. Del montón bueno. A ber, botazio bat egingo dugu, ze uste duzu, Ez que urruti baldin bazau eta guapa emate batzutan, baina gertura ezki esatezu, engainua. Hori, Vale, lehi pasa zait, Instagrameko Bernat. filtroak eta hemengo fokoak. eta. Bai. Esan beruna zan, batzuk saiatzeiala zu Aldatzen. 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 Of course. A ber, baina, ni behar egin duzuna gente aldatzen, A ber, Uap! a ber, impuntual bataz juntau eskero esari alegintzen hori pertsona A impuntuala ver, baina hori izaten. errespetua da. Vale. Hori errespetua da, ez dio zu Vale. esan. Karik, juntzaite ez benzonea, ze zure entradak atzizki gustatzen. Ez. Hombre, ba ez, ba ez. Onartu zazu dan bezala, Claro, eta ez claro, bali mazaizu baietz. gustatzen, Bueno, bai, baina zu. badazor gauzatxu batzuk, Bai. aldatu lehikesenak, izakerakuk ez badai bintzet. A ber, baina hori da konbibentzia Bai, bizikidetza bai, osasuntxu bat eukitzeko. bai, Gauza bai. aldaketa txikila, puntuala izan, Bai. komunian arrastu ez utzi. A ver, a ver, de guarro. Ai, Baina esaden eman beste zentzu baten. Jo, Nei ez aurrekoan kaka inun da bomba botatzi astu da mutila Maria. Hau ezin da, eta ni hostia, barkau. Barkau, ez que etzan ere intentzioan, ez que desastre banez. Eta esazizun Maria, hau ja ezin da. Maria, hau ja honeaino, ez que batzutan dakit. gauza... Honeaino, ose ze matolako itxosuz. Baina batzutan despista, Bai. despista da. Aurrekoan, hilekuan ekan daztu ite zait, nahi, hilekuak atele batzutan ite zait daztu, ez dakit. Hainbeste gauza dazku bizitzan txika, gauza bat, Niri bat zan astitxate. eta ohera sartu, eta horrengo goizian, geunden, bai. nik ez dakit ze. Matanza de Texas, bagire pelikula. Nia Maria eta ni, konpresa jartzi aztu, ez zer jarrita. Maria, ziri joa jaltzea ni ez, zea. Hau broma izten, ikusi. Horrelbi, nimeko. Baina egia da nahi pasa zaitela igual, dantzan zerki asko gustatzen zait, eta... Bai. Ai, eske nahi gauza horiek... Claro, ze pasatzea, zaudenian insegurua dan pertsona batekin, Bai. autoestima falta, zuri zaiatzaia txikila iten. Da, ni bitu saltu nahi zen, Hau txikitzeko, lanketa, eta nahi adarra jarri dizki adibidez, eta hori jo, gogorra izan zen,
gogorra izan zen ordia, konturatzia, lerdo batekin zeudela, aharra jartzia baino. Osa, ni honintzen erazkeneko exak, hau beti monologotan kontatzet, baina, bueno, zarautzea nahi zetorri da, en primizia. Ni honintzen azkeneko exakin, esan ziala aizu, Maria, baino, zunezka izateko kaka gehiago izalde zuiten. Eta momentu urtean kontura honintzen neola tonto batekin, deuston doble grado batiten tontua alako, eta dirua. Zeu zergatik neon horre, zeu zergatik. Hamburguesa zera, tenedor eta kutsilloarekin janzuena? Maria, hori benetan, oza, txisti da edo benetan Ez, ere jo, zere jo. Oza, ez da txiste preparau, benetan saltzen. Ez, bai. Ai, ama. Eta, klaro, ordu konturatzea, Maria, ze pasatzea, azurekin. Zetik anaukeratzen beti, hain gaizki, hain aldrebez. Osa, begiak irikizizun momentu izan zen, zure transituan kuestionamendua. A ber, hor ja gauzak Esan aldatzen. zunin kakalarrei, esazen duen listo, hau zoru da. Hor gauzak aldatzen juntzian, eta ja kuadriako bat etorri zitzaiten, hau izan zala, nire, zi gaizki pasan nire kuadriako mutil bat. Eta adarrakin, ez lan entera usinean. Bitxo, ezke honat, hemen nator. Nire kuadriako mutil bat, baina itxilla eta badia mutil batzu jata, ez du lehitzaiten gero, moskorra horrazte zaizu, goizeko iruretan, izilik gero nahi bain. Hain laia pakian, egun osua egun eta goizeko iruretan hor jartzea lamina. Eta mutil honek da, Maria, itzenin berdeu. Bai. Itzenin berdeu da, aste bete pasazan, bi aste ni hostia, ni kriston gaizki, ni kantzerren badaka, beak, amak, zehose ja, hemen zehose handila dator, eta alako baten esan zenean, bikotia adarra jartzen nahi zaizu, ni mekauen dio, ez da inbesteako. Jesuska. Ez da, hainbesteako, ordu, bueno, ez da, inorral, Maria, zerteko dakazu gogua esan zin nik, beharru da pintxoko niskion? Ez da tingoz, gero igual... Lagun ona dazkazu, Zer, askotan herri guztia daki, eta zuk ez dakizu. Zuzea, azkena enteratzen. Bai, kasu honetan etzan herri, bai, ez duan, bueno, bai, ez, Bengau bai, ez. izinen edo ez, Maria? Bueltau izan zen edo ez? Nola buelta? Bengau. Bengau. A ber, ez que ja nahiko bengantza daka beak, ez que gero jende hona naiz, gero bere hortan jende hona naiz, honek ja, la hostia, ikuiko banu... Mokordo bat utzi zen hilon. Etxe parean hori barri. Hoi hona izango zane. Ez, baina, gero pintzatzen jartzezea, a ber, Maria, gaina ez dit rekonoziu beine eta zea Ez duzu rekonozidu. Ez. Baina, klaro, orduan konturatzezea gaixua nahiko landaka, bere buruakin. Bai, egixa hori Ni bai. zioz egite, ja nahiko indioak ere burua, eta segiuko ekiten, ordu ni hor ze necesidade. Gehiago, esan, kitxo. Kitxo eta kitxo hortan esan un agur ja mutila, pareja, ni esan un ja, ez da okurri ure. Ez zebez, bai, eta gozinen irurte, da, zelan zadezen duen gainera, urti paseta zanbako txin, renovo kontrato, de soltera. Zer da, Alkoholikos Anonimoseko beste pelikuletan abertzean txapina de 3 años sin novio. Bai, etorri txezinen da gaina arro zadezen duen, venga, kontrato. Ez que arro neo, porque zautzen un, pertsona bakoitzare, gero beste baten pasazitzaita mutil bat, ani enkantauta mutil, enamoradizzi mani neon, oi, que majo. Eta beti da, ezke, izatea mutilak eta neskak askotan esan dago, ezke, no, preparauta. Gero hortikan, bila bete eta beste batekin astea, esatezu. No, preparauta ez, etzen du nerekin egon nahi. Nire naiz oposaketa bat bezala prepara inberdezula, o... Bueno, baina batzutan xamurra izan triatloia bezala, triatloi bat bai preparau berdezu, nerekin oti, ez dezu preparau ber, esan nahet. Hombre, ez que ez diozu puto kardo esan aurpegira, esan nahi dute, batzutan gezurrak esan behar dira, hola, pur bat zerbait xamurragoa, ez dakit. Hau, atxuputa izan, bai, Egia da, koño, ez? A ver, zurekin enun ezer zere joukiko, hori esate bazu, bale, bai, hasta, pues solo follamos y... Bale, baina zuri luzetu inizetzue. Piskat. Piskat luzau zan gauza. Gero, bueno, hori, zurekin, ez que ez da nahi ezer, baina gero ez da nahi ezer, baina gero enteratzea derrepente neska dakala da. Bale, Maria, zu zinan, claramente, hemen gerau da, zu zinan erazua. Eta gero, balako egun bat jauzan, nik monologoak eta ditut, eta publikoko jendia izan egin, bueno, jakin, soltera nahola eta tinderren nahola. Ez que, da behitxu modu aprovecha promozioa aiteko, Ez, baina ez que, como aprovecha eta holan txetopa. Oida, publicidad bandera berri, holan txetopa. Bai, egitea gaina nintzela gogoratzen hori esan nula zen, hitzeiten azten naiz da, junete zait. Eta hor txai jauzan, mutilago. Nere... Osa, zu monologo hortan zenguzela eta esaten zenguzela, soltera zau ezela, bai. Mutil hori, Hortxe zen. gaur egon gozunen mutil eguen publikun. Baina, zugatik joan zen, edo besteren bat Bere lagun bat ikustea. Ez etzekien ni zein, obviamente ni zein dakin, inork ez dakizien izan. Vale. Hango bergerako bate gutxia. Baina, bera datu horrekin geratu zen, soldera zeundela, eta gero ze pasa zen. Eta ze guapa nintzen ikusiko zuen, esango zuen. Hau, harrapa berdinapa. Guapa y encima graciosa. Eta euki genuen lehenengo zite izan zen ikaragarritakoa. A ver, baina nola? A ver, baina, bea kontaktatu zuen zurekin? Ez, Oso ikusi zen un publikuan da. Ez, ni publikotik ez ni hostik ez da ikusten, ni gaina antia jogabe nao.
Lagaizkia zuela, lehenengo filako, ezue bidazka zuela. Batzuk nahi utzita. Nero behan itort, ez te ikusten, baina gero bamatxingen unalako baten, eta lehenengo zita izan zen, baina ni lehenengo segunduan enamora nintzen. Hau itzai, baina... Ez que akordetan azla heldu zinen behin. Zesan bazaio Mariari, Maria enamoratu. Baina zerrekin, osea, bere itxurakin, o zerbait esan zizu. Pentsa ez da, esto model pixka, zimaz, Bueno, del montón. ez izan hori Del berezka. montón. Ia ikusten egongo dan. Ba, sekan, ja, portia, hola, gizon, Zelan portia, gizon gorputza? txiki, hola, Hola, petxua beteta eta... ba, petxua, hola, te, baina zuzen jartzeko txepatik lehen esan dena. Lehen zuzen jarriko nau. Ja ikusten nun, ja, lasaitasun bat zekala, gainean, hola, tu. Zuk ez daukazu lasaitasuna berak Bai. zeukan. Claro, vale. Lasia emate izu. Ba, bueno. Osa, batak daukena, batak ez daukena besti Ba, dauken. ni bezalako pertsona baten nun aguantauko hori beti klaru eukiet. Nik olako pertsona, ni baino gehiago itzein, txanda, bilok esku bat zeinek itzein da. Hori ez dut onartzen. Bale, osa, zuk itxo super bat, berak entzune itxot dau. Hori da zuen dinamiki. Bai, eta zukal dau iteu, baita zoragarri dala. Ta zukan. Bueno, leheno kontatu ezu, Ilia plantxatze izula. Ai, eske Maria, eske zoragarri da. bai, Kontatu, Niko esan aluzinau duzu ia. fantasia sexual bat bete dut neskak. Ez que ez Vale, dakiz kontatuko digu lekutatu hemen polikin olako primizian. pertsona bat, benetan. Ez que, mutila izan da beti, nik pentsatzen nuen etziala existitzen, bai neskak badaude, que no zen gainen. Badao jende zoragarria. Ba, Maria, esan nun. Mutila hauren zoragarria izango da, hauek urte asko Ez ez, ba, duaz. benetan, esan nun, zenik ez ditxo estopetan. Claro, kontua izan zango gure lehenengo zitan adibidez, sexu euki genunean, porque horre badago tema. Lehenengo zitan ez euki sexuik, ze... Ba, hori kadukatuta da. Bai, Bai, hori ez? Hori kadukatuta da. Lo que surja. Intzazu, lo que... Hombre, lehenengotik dana ikusi behar da. Ja, aregila erosi bazu, ikusi dana, nola eroste daun. Gero bestela, desenvolbitzen hasiko gea, eta sorpresak ateako ja. Garantia pasatzea eta ezin dezu bueltau. Ahí está. Bale, eta zer. Nik esan nion, gau hortan, maitia, guk ez dugu foiau, gure energiak foiau du. Osa, izan zan gauza bat, sexua, ja, lehenengo aldi jamak egudanak, nahiko nye. Baina izan zan alako, urrengo gunia lagunana, gente enamorau inaiz da, ba, Maria, etzien sinisten, ba, normala. Baina, es zu que- benetan pentsau zen duen hori, Ni Maria. ez da pentsau, eske, hola Sentitu sentiu intzen nun, nun. bai. Benetan. Etzait, bizian, pentsatzen nun hau zala mito bat, gezurra, Mito bat. eske oso fuertia. Eta zer iso pasa batzu. Eta ikaragarritako fletxazo. Amor romantikoa egea elikatzen. Igual bai, Ez, igual bai da ez, zango ez. bere. A ver. Red flag bat gea gu, Lauro. Ez, Cuatro ema. rubias, Ke que ba. no esto. Baina existitzeleko jendia, eta gero konturatzea, pertsona zoragarria dala, ba, Baina konektatu intzen nuen. Baina Oso ondo. ikaragarritakoa. Hoi egia da. Ikaragarritako- Konektatzen zunean norbaitekin hasieratik konektatu Bai. zu, ez da forzatu. Ez. Hori egia da, hori egia Eta da. Maria, gerora ez tozu ezerri gerora, holan, marra gorriren bat edo... eske aurrea junala, Bai. behin berekin egon bere txian da, oera junginean da, eske tripa pixka, beti eska tripa gaizki, hori ere novedad, no. Tripa pixka gaizki, Maria Lasaion. Mantzanella bat ekarriko izut, anisak indakat gaina eta te va a encantar. Hori tripak eta mejoratzeko, ni baina zoragarria. Hortxe ni hoian eola mantzanella bat. Aurrek, junintzala azte bukaera dantzaitea, tuerkeko, txapelketan ekalazea, etxea jau, eta bitxu Maria, jarri hemen da, masaje bat ingo izu tanketan. Baizera. Eta udaran, ja, udara abuztu bukaeran, juntzan, dutxan egon, dutxan, por cierto, dutxan sexua ez euki. Osa, hori proebiu inberdue. Ez, fatal da, fatal Hori, da, ez da oso izan gaizki. izaten harra dala, zu dutxatzen aizea, hemen ura, bat ematatzetik hor da, hola da. Aboia, ez da, zen ez ezea jontako. Ni gainan kalusi askat, honea gora iotzeko, jo. Altilloa jarri be. Porque, parrez, ez da errexan. Baina esate izue, makurtu, joie, makurtuko, nahi mekauen daikonak, bueno. Ba, dutxan eola, Bai. ez que gorrotu, bueno, dutxan eola, hola hile garbitzen zea, eta etorri zan ere txurrila, eta Maria, lehen erosketak eta naiz eta erosi eta kondizionadore bat, ze, klaro, neskai eta hilia Apurtu, edo. bai, Lehortu ite zaigu. Lehortu ite zaizu eta, bitxu, eseri zaite, eta nire fantasia sexuala egila bihurtu zan, ni neola bainera nola eserita, hola bea, akondizionadore ematen nari pentsatzen. Hau den orgasmoa, ez el orgasmo, ez da, hola sekieto, ni esaten, ez que ikaragarritakoa, Hombre, es que Maria gauza bat, oza, ez pasen dun kontau super zer iso pentsau pelikula badala, nik sekulo ez dut ingurun hori entzun. Ez que nik ez. Nesken gandik entzuot, mutien gandik ez. Ez, baina eta zue tristia iruditzen, nola zaintzen dugun guk gure mutilak, kremitas, kasala, mostu, no seke, porque yo he ido de todo por ahí.
eta gero gu ez gaituzte zaintzen. Osea, hau irutzen zaigu una fantasia. ¿Por qué? A ver, porque yo he Poco pasado tanta habitual mierda delako. que... Baina nahi horregatik dagoak, esateizu, nahi deu, que nos cuiden un poquito. Nik kuadrilla ekarri nunia mutila hau da lagunak ze zemuzkoa der, Maria, eske baina arte ekarri desun mierdakin, ba, eos zer gauza ja hemen dao. Ja, nire txurria bezalako jende gehiago merko luke bizitzan, tan hori dira. Zeuken ebarre bai, edo? Baina, Malen bai. que te veo. Malen, malen. Anaiek ez da galabi. Hori ez da ondo ateatzen, bai, badakat lagun bat zuretzako. Ez. Guapua da, majua da. Vale, bueno, sin más amen la bakau. Aipatu duzuna da Green Flag, iba a decir. Green Flag, bandera berdea. Eta adibidez, ze beste bandera berde dauzkazue. Bandera verde. Zer da, como la superimportantea, harreman batean, baina ez bakarrik bikote, Bai. Lagunetan ere bai. Edo Niretzat onena da, puzkerra bat botatzen, zeni beti bikotetan lehenengo puzkerra beti ni botatzet, ez da izan. Vale. Ni ere bai, naiz. Eta Puzkerra ja, botatzeko usaria. eta zu puzkerra eta bestia puzker batekin erantzute bau, esatezu hau ja Ya betirako está, izango. betireko da. Tirako. Betireko. Eo, La sinfonia de Beethoven da hori. Baina hor, Bai. kriston konfiatza daude, ze, niri pasatzen zait, beti puzkerra botatzen duela, justo tapatu egiten denean. Oia. Osea, Bai. Aitzi hori naitxe da, Claro, Bai. baina berak dio vale. ez A du eta ver. justo tapatu. Ta gero hola justo ite usaitz- tapatu da. Eta gero, ya Hombre, está. nire hau zaintzea gustatzen Horrek zait, izen badaka, baina no? berarena, pues tampoco, txeka. Horrek izan bat badaka. Nazgarri jaen hori. Hori Bai. da, Maria gauza bat itxain Bai. hemen, esaten dabe, konfixantzi neurtzeko tardau itxen dala batzutan puzkerra botaten. Maria, zuzema tardau zen duen. ez que nire tripa bakarri duaz, cariño. Baina, a Ni, ver, que no tengo Maria, control. aguntau hilik, que nahi bozu. Ila bete bato. Eta edaskar. Ni lehenengo Ze, lau aldiz egon zitan, ginen vale. bozarren, no, la cosa, Ni lehenengo zitan, gaur egun mutiarekin lehenengo zitan. Eta Lehenengo ni ez zitan? nintzen akordatzen, ba, que vergüenza. Baina chicas. gauza bat, baina zu bertan momentu kontoretu zinen. Ez que ezakit nola izan zen. A ber, A ber, kriston Aitzi. mozkorra arbatu genuen. Baina, hori bai, begira. akortan ahorraz. Bueno. Baina zu beste lan be, oza, nire hori bazko bota dozuz, txika. Baina Baina atentzitza izan nahi lehenengo gabe. gunean ez dut uste. Baina berak esaten dit, lehenengo zitan, ni ez naiz akordatzen. Eta ez dut uste gezurra denik, Me lo creo. Me lo creo. Bai, ez dakit konexioa, gure energiek ere ala egin zuten, Ba, Vale. ez dakit follau. Ai, Bai. konekta. Eta puzkerra gota, bai. Leire da zuk? Puzkerrak? Bai. Jo, eske nahi, gauza bat esango izuet. Nik ez diot puzkerra jamesteko garrantzia ematen. Ah, De esan hecho, behar leheno horratzian... Bai. Bota Osea, izu. Nik bota dut bat atera osea, horretik. Netzako puzkerra ez da tabua. Netzako, ez dakit. Nei, ez dakit, garrantzitsuagoa da, ba, igual, jo, eske esango una cosa que no es graciosa, ba, familia ezagutzia. Netzako horrek, hoi da más tabua. Nere Bai, ama- bai, bai, a ver, puzkerna Importante, broma da. baina Osea, puzkerrena... txiste Joder, bada, ya zenbat. lo siento cortar el rollo, Ez, baina ez, nik puzkerra ez, botatzen ez, eta... Famili normal baldin O sea, a ver, badakazu si me nik vas a ver el presentauko nun. chocho, me da igual que tirarte un pedo, o sea... Ni nere amai no. esan diot, ama, ez tezu ezagutuko, eskondu arte. Ja urte bete guaz, herri Bai, zera. osoak... Ba, Baina, ama. Maria, a ber, nik ulertzen ez dutena, bueno, hau, beste... Famili normal bat baldin badakazu nik baino. Ni nere... A ver... Mi madre, la católica Maria. apostólica románica. Eskeuko eskit, umiak eta eskontzeko... Baina, hain Gauza zora bat- garrixe bada, Maria, zure ama penaiko hau ezautu, ez? Ba, nera ma Zure pasaitu. amai kontatu jozu, Bai. akondicionadoriana. Es que hoy Bueno, momentu... igual gaur enterako da. Ez que nera ma gero ilusioak iteitu, eta umia nahi tu, osea, quiere nietos y tal, Bueno, aurrekoan baina esan zenbat urte zen. dukezuz, txika? Nik, 29. Bueno, Eta umiak eukitzeko asmoik ez. Ondino? Askotan, Ez. askotan hori pasatzen da, zezuk ilusioa daukazu, harreman batekiko, eta hortaz zure familia den gurua ere ilusionatu egiten da. Bai, Hor da. Eta eta hori askotan, mierda bada, eh? Eta zuri batzutan- ilusio hori apurtzea ez zaizu hainbeste kostatzen, Bai. baina gehiago kostatzen zaizu familiari edo inguruari Bai. kostatzen Bai. zaiolako. Familixek Me kriston baina presinei uste dut sortzen ulertu du. Bai, dela. bai, baina hori holanda, eh? Osa, Bai, a ber, bai. zema bider entzuten jenti esaten, jo, eskena gustora, baina eske tartin familixe sartute Claro. duenez, ja, Ai. ezin da, eta Ke bueno, nire pereza. paso bizatela, osea, Nere eske ama hori- kondo hartu zuen, bilak. Lagan nun da, osondo, zantzen bilatan, osondo, hombre, Maria. bai, klaro, baietz, baina, dakit, baina drama. jakin da gero adarrena, eta hau, eta besti, igual harina, Ja. Hombre, a ver, pena ematei, baino... Ah, nera ma Ez etzen. dakit. Nei zera adibidez, maiz, zera maiz. Ez zira bai, inungoik. nei gertatu izan zait, mutila usteko problema ikan ez euki, baino pena ematia, bere anaia, eta bere arreba, eta bere amakin, harremana mostia bateze amakin, porque te zituen bizkotxo batzuk estupendos. Haha. Horrek eman zian Claro. pena gehiago. Claro. Ez Pa que veas. Bai, niri pasa zitzaidan nere mutiletako batekin utzi, amari kontatu gau batean, gauean, eta ama negarrez, oso triste, ez dakiz zer, hau, 16 urterekin, edo besak, tampoco pa Bueno, neska, tanto. baina, amasi urta zenbat urteko harreman eukizen duen ba.
Baina gila da familiak zure bikotea ikariño batzei. 16 urterekin hasi eta pues 18 urterekin. Bai, Bai. Pero no follábamos ni nada, o sea, no hacíamos nada. Solo dábamos besitos. Bai, bueno, sin más. Baina, a ver, binkulo bat baze. Binkulo bat Zuk aldezu norbetekin txortani, baina binkulo ikezu. Bai. Eta gaur egun oso harreman ona daukagu, eta... Bueno, gero, ez dakizen barute geroago berriro liatu ginen, eso fue una movida. Bai, bueno, sin más. Amari kontatu nion, harremana El yogur caducau no se come. Que no, oso tipo nada. Kadukutakoa berriz. Eta Maxer. No, baina, eske bera da kaiku kafelate, oza, kalitatez, bai, oso nada bera, bai. No es marka. Ez da hacendado. Bronka botako igu, Hau ez du jork ikusiko. Vale. Bueno, kontua da, esan dion amari, amane garrez, oso triste eta gau hartan atera nintzen parrandan. Total, atera parrandan, tipo batekin liatu, eta nun amaitu genuen, sorpresa portalean. Eta, karo, zen osteguna, bueno, altsasun ziren kintoak eta bar, eta goizeko 8 hor portalean, nora gertu zen, ama lanera. Eta, karo, aurreko gauean kontatu nion hori, amane garrez, eta hurrengoa egunean, bere alaba beste tipo batekin hor liatzen. Pero esta tía es una guarra, osea. Amak ikusi ban disgustu zelako harin pasa batzu. Bueno, ez da ingaizki ongo, no se, batzutan alaba ikustezu gaizki dola ruptura baten gatika, baina esango zuen, bueno, zora garri dago. Bai, zora garri dago. Esan zuen bakarra zen... Ez dizkio klienezik erosiko. Ez ditu ber. Esan zuen bakarra zen egunon, listo, ez zuen gehiago esan. Egunon, eta hurrengo gunean ze, goizean ondo, Dani? Bai, eski lagundu dize, bueno, izotza zegoen lurrean, eta lagundu egin nau portalera. Sí, claro, lagundu, guapa. Sí, claro. Bueno, sin más. Ahora se le llama así. Bai, orain horrela ditzeda jo, bai. Leire, eta zuzer. Bai, eta zuzer. Jo, eske, aizeat esaten gauza batzutan, eria ez da bate graziosua, baino... Zertan graziosua netako bat da, zure arrakastataz eta zure lorpenataz postia, beriak izango balia bezala, baina hau lagunetan ere bai, Zeripeño bai, kontatu batek, behitu, lanen kontrat indefinit diateta. Zer iso? Ostra, orduan igual suerte unena. Ez, nik iteten haulakotan, bueno, pues no te cuento nada, chicas, hemos, Ja. Hostia, bai, ez que hor... Ostras. A ber, nik konturatu naiz batzutan, jendia postuiteala, zerbait txarra gertatzen zaizu eta postuitea. Bai, bueno, hor... Bueno, te voy a contar mi drama, eta así nos entretenemos, eta zu pixkat te alegro un poco el día, porque zerbait, ¿no? O sea... Esaten dabe... A ver, ¿quién es más desgraciada? Badao jendia holako, kompetiak, nea huertatu zait. Baniri geixa. Baneri geia. Osea, jo, ez dakit itziten barkatu, geixa. Geixa. Ustez, lagunakinik, adiaz, nire kuadreian da, nire inguruan, beti gehien apreziau detena da, eta da bandera berdia, eta bueno, eta multikoloria, ze hostia, da? Honena, nik indeten, dantzak, zea, monologuak, Daneta poieta juti. Eta beti ongo jalenengo filan, gaur egun ja, ez, ja esan nioen, jazta, ja, kupu ez zuen. Jazta, oza, pasau de urte batzuk. Beti hor ikusten da. Badao jende bat igual musikataldia dakana kuadrian, eta ez diena jun ikustea, o... Bueno, Maria, eske zure monologoa barkatuko jazu, baino, pelota itia, baino, eske oso nadia. Osa, igual zure kuadriakoak gitarraztak jotzen. Osa, iteu sarri, eta akordiaztu asmatzen. Baina da apoyo moral. Bai, osa, zure kuadriakoren batek arte esposizio bat egiten baduk, etela suda realmente. Ni rodeo eta espalak, zenbat aliz ikusi rodeo espalak, gustatzen zait, bezi, mez, nire kuadriakoa dia, jonin ber. Ni behitu gauza, eta esango zuen, ni naiz, nahiko nuke olako perfila euki, baina ni naiz juten ez dana. Juten ez dana. Juten hasi berdet. Ba, ja nere gorrilla, gorrilla teatzen ja. Bai, nik red flag hori badakat. Rojo. Jo, ba, olako kasutan be, nik beti pentseot, ez dakit, igual nire inguruko gauzi izango da, baina orokorrin baina gero tope baloratzen den nire gana etortzean, hori ere, bai. Nire hasi berdet, behitu, honea torri aurretikan, nire lagun bat, bizilaguna danare, ama izan da, eta jun naiz bale bat erostea, umiai oparilla iteko. Osa, me explicau, no? Nik ez dut ulertu. Nahiko raro, junta. Osa, a ver... Ulertu ez zuen gau, raro. Vale, a ver, es que bakizu ze, 33 urte dazkasunean, mundu guztia, umiak ekartzen dira, como lokas. Vale, bat, umiak regalo itxeko eta, karo, nik ez dakit ezerre umien inguruan. Osa, tipo tarjeta de regalo? Tarjeta de regalo, erosi jo. Vale, del Zara. Eta esan dut, bueno, pues ya cumplido lagun bezala, porque es que oso txarra naiz detaileak iten. Eta, karo, ez balimak ezu itzeiten, ezin dizu galdeu. Osa, balimazkazu 2 hilabetez esango izut, amane izen hau, zena ezu.
Pues, ¿qué me va a decir? Pota botako dit. Teta, bai. Orduan, pues Teta, toma, quiero vale de teta. regalo. Toma. Hoi da, y no tengo teta, o no tengo, no. Aitzik eta nik askotan komentau izegu, jo ba, gu adibidez hasi ginenin, benetan zabizaz, destakizer, dadakizer, pilo bat baloreta gendule, gure inguruko jentik eta jo ba, igual entzute banin, o adibidez gaur nire lagun joan esamen duela, etorten da nin, eta jo ba, pilo baloreta gendule, inguruan hori apoiu. Eta askotan, geixa Esatia, dala, entzun zaitut. bai, baina geixa dala bai, ostra guztat, eta apoiu, baina igual bebaina topetan ingurun hori lehen komentaugun Validazioa. validazioie. Batzutan hori behize da. Baina oso importantia da, aste zeanian, feedback hori eukitzea jo, gustatzen zaio jendia, porque zuek eston arrakasta dakazuen momentu hontan. Podcastakin zeate, EITB podcasten, bigarren podcast entzunena o lehenengua. Ni idea, tía. Pues chicas, audientziak, Que no nos las pasan. Es que sois unas Que no. empanadas. Entzun, me voy a cabrear. Me voy a cabrear porque hiru urte audientziak eskatzen. Eta ez dakiguz, osea, ez dakigu. A.L. deituriko pertsona bati, ¿vale? A.L. Eta, bueno, pues agur bat, audientziak mesedez, porque hirugarren urte, eta ez dakigu. Osea, orain, aurten YouTubera igotzen ari gara bideoak, eta hor bai ikusten du baina, soldata igoera bat eskatzeko momentua da. Bueno, total, tampoco nos vamos a poner tan chulas porque hiru urte honetan geupe tratu honak ere hori bada, norbean lana baloratzea. Claro, bai, eta balio bat ematia. Horran oie. Gauzia, hiru urte honetan geupe ikusi zegu, jo ba, igual, imaginau, nik eukinoan bikote bat, eta adibez, red flag bat, bertan momentu ikusten ebana bai bazan, ez den ebana, ai ama, eske, niaz dauen pertsona batek, eske igual, ez dut esaten ataldanak entzuteko, baina, ostra, igual ez jakitxi, ze bi gonbidatu pasau dizen, nire irratzaiotik, eske parkatu baina pixka fuerte bintxantzate. Eta normalin, eneuela orokortzen, baina normalin, hone gauzok, mutietan ikustoitxoa zela. Eta nire laguneskakin berba itxen, ikustotela, neskok partekatzen gauza badala, eta muti, hone gauzok ez dutza zentzuten. Eta, bueno. Hori batek esan zaizu, etortzaltzan eta hierrea ikustea. Hombre, a ver, parkatu, ez que ez da bardine. Osea, ez que ez da bardine. Ez que de repente konparatze deu, eoserrekin, da hori ez da posible. Ni juten itzen ikusta, beran lanbidi, enoila esatazter, eta etxaten interesetan. Niri bentsantzate benetan zabez asko berretzau edala entzuteko beste hori baino. Baina, bueno, adibidez, olako gauza bat, zure bierra minimamente ez baloretik. Hombre, eta gaina zuei entzutia erresa da. Dano dakagu smartphone maravilloso eta bat. Jarri, benetan zabiz. Aparte, ni pentsen ebala, ez dut eitzen bierra informatibutan, Osea, sin más. Entretenimentuzko podcast bueno, baten eitzen bierra. informatibotan, bai. Bai. No, pero es que encima luego le pillas escuchando a Jordi Wild. O sea, ¿qué dices? O sea, no, ez daizkizu podcast al gusta, baina gero txokas. Bai, egixa. A ver, ¿de qué vas? Alere, bandera gorrilla nik hau, ja, talagun batei batez ez zuzenki. Ni bandera gorrilla lagunai, da, klabia, etortze zaizunean eharreza, ezken erexak lagain dito. Hasi motel, pertsona balio du. Ai, neharrez, eta hurrengo parrandan berriz berekin liau da. Eta berriz kagau indu. Edo buelta bitea da, zertako izan nahi konsejo eskatzen? Porque gaut zaude, atzalde osua hor. Ez que niko gehi mi bidere moitxoaz konseku bai da, gero ez hau, a ber, igual kosta bitxako, beste hogei bidere mongo. Bueno, laguna gara. Eta hor onduan egaztea. Baina tontua izateare, ja, kupo bete dugu, zan. Baina, gero zuri pasatuko balitzaizu, pues, eta pazientzia gustatuko litzaizuk ere, bai, pazientzia hori, bai. Nila madura udet eta ja, beste fase baten. Beste fase baten nago. Ez que batzutan ikerria, nizo titulu. Maria, adibidez, zure mutiek apoieta zaitxu zure bakarrizketetan. Bueno. Claro. Hombre, hola ezagutu zian. Claro. Bueno, baina esan nahiot batajuza, baina beste gauzetan be apoieta zaitxu. Dana exagerazio bat, baina ez que etxian ensaiatzen dituzu behakin monologoa, behin da berriz txapa berdina eta parre. Ez que ez ditut, monologoak ez ditut ensaiatzen, ola igual krokiz bat itet, mentala gero hone etortzen naiz, dikuste baten bato da, hortik asten naiz, tiraka. Baimena eskatzen diozu gauza kontatu alizateko? Bai. Bai? Osa, lo de dutxa nola jartzen gea eta galdetu diozu? Ez, porque dutxa ez gai, hori nik zotik, dutxan sexu beste bauki. No te digo, porque esan duzu, que si jartzea ezakizerren gainean. Hori berekin, behai esan egin, nik hemen sexu beste teukiko dutxan, punto, jazta ulertuzun. Ondo, beto. Hori bibentzi txar hori eukin, ni horrela esan dut. Baina ni behai esan ita, jota bernaiti, hau esan goet, importa izu, bai. Ze, klaro, daude gauza batzu. Bueno, ez duzu bere izena publiko izaten.
Ez, inorrek ez dit ezagutzen da bai gutxillo. Nik ez. Ere bai, esaten dian gauza batzu fikzioa dira, beste batzuk ez, oin norbeak Hori da. interpretatu ezala, zer dan egia eta zerrez. Vale. Bueno, neskak, bukatzen joan margara ja. Bai. Igual, galdetzen badiogu publikoari, baten batek esan nahiko balu bere red flaga edo green flaga zein den, bandera gorria, Edo aldo zuek kontau... bandera... Batu batek dauken mikrofonoa lan banatzea. anekdotan bat. Aldo zuek kontau, Bai, hori da. bajatu mikrofonu. Igual, argia piztu daiteke hemen atzekoa. Ai, ama. Jo. Ai, ama, ai, ama. Ja, ez da, ez da Bai. ikusten. Hau gustuta zion. Igual, animatu baten batola zerbait potxoloa kontatzera. Venga, Joanes, kontau zer. Bai. Batematek nahi duzoz esan honek ez, porque orpeia tapau du, pentsatzet, ez du lezar esan. Venga, animatu baten bat. Batematek zehoz esateko daka? Ba, hemen familia bat gara, Bandera gorriak eta berdiak eta... Bai. Pentsau hau esklusibu dela. Esan edo zerre, osea, ez du zertan kriston esaldia esan Ez, izan hau behar. guztuta dao, kalefazioa hilo ja, favore. Jo, bate bat animatu, mese. Ez. Ez que Mariak asko imponitzeu, Kes bat sosas, 75 kes nortzeula, sosos. 77. Neskak, A ber. ni galdera bat. Nire ustez... Ez, ez. Esan zerbait, Ai, ama, esan Maria, edo momentu Maria bat. zerbait. ikusten baino zure hotza zautze dugu. Bai, Momento Maria baten naiz. pentsau benetan zala, Maria naiz. Serio? Uinakekoak zuek, uinakekoak, ja, ez da oinor gehiago. Zehoz eza. Ze egiten duzu, Maria? Bueno, ya Nik está. uste tor... Zer? Ai, eske... Jo, zure eskerreta. A ber, Hora resustu egon Nire diotena. lagun bat nahi. vale, bueno. Illa reanima guen baiz. Eman dio susto bat, ez zen espero. ¿Qué dices? Eta hoi dana, ezerrean gabe eta ezer hartu gabe. Hola da bea. Hau sustua. Maria! Hau sustu eman A diotena ber, gizona, baina, ibarka Maria, haue. Iki horretako sustu eman diotena. Maria, baina bajatu barriro. Bajatu. Joder. Itxain. Ja. Itxain. Vale, bajatu, segi Edadia, pasillora. gaztetasuna, arra den, la host. Segi pasillora. Maria independiente da, Oin segi pixkatatza. Eta juna ofrezitzen. Atzera. Honek baka zehoz esateko nik uste. Vale, ez. Ez. Me han mirado Hemen con lotxago ojitos. edan dilena zu, Maria, a ber... Noa nahi zuen jutia. A ver, hor. Ezkerreta esan duzu. Zure eskerreta usted, eske ez dut, donde... Ez eskubita, eske jo, ez dakit, epiblas ikusi beratu berriro. Bai, hor. Lagunak dira. Vale. Lagunak dira. Leire eta ane. Haupa leire eta Leire eta Ane. Txalo bere bat leire eta aneretzako. Olako lagunak ezin diauki. Vale. A ber, leire ane, kontatu Hau zerbait. green flag da hori. Balio digu tipo, pues, helado de pistacho, olako zerbait, edo zer. O sea, yo que sé, que no se limpie las manos después de mear. Adibidez. Edo zer. A mí eso me gusta a veces, Ba, bera, kultura ez gustatzea bat. Vale, oso ondo. Kultura ez gustatzea. Kultura ez gustatzea. Ba, hori guk inoz aitxetu izegue. Bai. Zer zeukitzi alde artistikoik. Askotan Bai. aipatu izegu hori. Lotuta doa, con que estudiade. Bueno, txika, a ber, gauza bat, inok ikesi hau hemen, ade. Hori ja, ane da. Ba, neu bakarrik defendidu zaitxuet, jakin deizuela. Beste anakamen. gustatzen zaio, ez dakit horrek ere beste erretzen. Bueno, baina kultura gustatzen zaio bidaiatzia da neska bat baditu nahi helburuak, Vale, mente vale. abierta. Kasu? Ez. Ba, zehoz etxarra baka. Zer? Pasaiozu mikroa Normal, berbetan, ade berbetan. ikasten duenari, mesedez, edo ikasi A duenari. ber, Maria, ade ikesiaen bati pasetako mikro. pasaiozu mikroa. Badaukazu. Eskuan Ah, daka txintxua ez dut izan, erabili nahi. Vale, bai, galdera bat Ohituta bota dago behar gauza dio. urdiak eskuartian eukitzea, hori nahi ikusten. Vale, Por el manejo. adibidez. A ber, nola... Zeragatik ikasi zenun ade? Ez, Vale. ez, que ja bukatzen joan margara, baina, adibidez. Joaten naiz etxera, ez? Bai. Eta nire pareja galdetzen dit. Aizu haitzi berta, ze egin duzu gaur lanean? Bueno, pues, hiru gido egin dute reportaje bat. Ade ikasi duenak eta hola, lan egiten duenak zer kontatzen du. Osea, Niri katxalinek Osea, kriston salzeuk beti. Ba gaur lau faktura egin Ez, ditut, eta ez. Ze ofizina baten jakin itxeta nahi biera? kuriosidadea da, ez dakit. A ber, ofizina baten beti kotilloa daude. Kristonak, Vale. kriston salzeuk. Ez aldezu ikusik The Office, telesaila. Ez. Joe. Vale, Ez. orduan zuk Ba, oso nada. salzeuk ukitxosuz. Hombre, administrazioa somos el centro. Orduan, dana kotio guztiak beti hori pasatze dira. Bai, ez? Vale. Eske nik Perfecto. ikuspuntu argi daukete. Osa, niri, eske katxalinek kotillo Que gehiago. dale con Aspergarria da, Katxalin, dale baino con behin Katxalin. arteko- Ikusten da katxalin streamine, mositxu bat amendik. Es que Katxalin, vale, pues maite Vale. asko maite duzu, pero que Katxalin Bueno. no es el epicentro de ADE, o Vale, sea, baina ADE, eske grasixitxoste, ze beti ade kritiketozu, eta justo kritikatu ez. kuarriako kotillena.
Kritikatu ez, esan dut. Bai, green red flag flag, dela. Gauza Vale, bat- gauza Vale, bat eskerrik esatea asko, dakat. neskak, vale, eskerrik asko. Maria zer. Hostia, igual, igual, opa, Vale, bueno, bukatzen joango gara. Gauza bat esan berdet. Vale, Ze, zer. ja, defendu inberkoet, porque ez dut esan baina arte, nire mutilak ade ikasi du. Bueno. Paisera. Komertziala da, me vendió la moto, pero bien, el cabrón. Esan berra da. Vale. Ta gauza gutxi esateitu, hori ire ona, gauza gutxi ¿Ves? esateko. Es que claro. Komertzial bat eze konta berdizu. Vale. Hau, hau, erosi, ondo. Eskerrik asko, Maritxo. Bueno, Bueno, guk uste dut amaitu gehiagi dugu. kontatu dugula Bai, ja, eta bai, osea, ja, bueno, gaurkoz nahikoa larrei. dugula. Ondo, Bai. justo, ez? Ondo, Ze nahiko hamar- justo, bai. Hamar gutxitan hasi gara, ez? Bai. Vale, bueno, creo. Bueno, eskerrik asko, Leire Aizu, gurekin... barkau, promo txiki bat itia dakat. Pues luego, pues te esperas a que termine. Vale. Ez, esan. Primeranen igande hontan, Barraka Late Night Show estreneukoa, jende nahiko eskaxa da, baina, bueno, bintzat guapa bat dao, ni. Ze oso ondo makilla uzien, así que igande hontan, ez galdu. Aurreko hauek, zuek igual ez zue jakingo primeran nola joan, seme alabatu balimak azu ez, ose hola gertu gazten bat, jartzia, telebistan, ikusteko. Mesa santuan ondoren, nahiko, vale, igandian. Igande hontan, horrengo Oso naizta. ondo, bueno, domeka hontan primeranen Barraka eta gaur guk ja harremani buruz ja gixaztu beste zer esango. Bai, jo. Bakarrik eskerrik asko. Gidoian, gauza pila bat geruzkari datita. Eta gero ez dugu itxetu ez zebez. Bueno, baten bat bai, baina bueno, sin bai. más. Baina, bueno, kontaguz, barri igu, historixa kontaguz, da ondo pasagu. Bai, Ondo esto, pasagot. bai. Da usnartu igu. Gero bakotxak beran etxin, ausnartu isela geixa, bera harremanei buruz. Eta ondo paurdatu eta txintxoak Bai. izan. Eta nik Gero- gaitu nahet, Zer? onenak zeatela itzi, malen, onenak dia, bi neska txiki hauek, dia bi pertsona zoragarri, beti kriston gusto etortzen nahi zuen saltxodan eta badakizue, asko Maria, metizuet. guk zuaz superondo paseta Eta, son A mí peligrosas, zerbait pero polita buena esan, gente. Maria. Zerbait polita zaia, zu gaur ezagutu gara. Eta gaur ezagutu beha, eta esan berra dakat, bakizu esan diten, neska honek hemen lotza gutxikin esan dit, zu alta zea. Hau ni baino alta badani, ani. Hau zaret, arragatzen nahi zait. Zu ze alta zea, nani. Tia. Bueno, dutxan ondo moldatuko ginen, eh? Ahí queda eso. Bueno, Leire, eskerrik asko zeuribe, Maria, gure oiko kolaboratzaiza, orduan zu askotan ikuste zaitxugu, baina Leire, eskerrik asko zeuribe, lagune, lankidi, gaur harremani buruz ibiliga, komo da goza? Ondo goza? Oso gusto. Etxin? Oso gusto. Bai. Oso gusto. Zuekin, eskerrik asko etortzagatik da, noi? Vale. Eta zuei, gonbidapenagatik. Zuri, etortzeagatik, Leire eskerrik asko. Zuei ere Baina bai, kanta bat eskerrik badako asko. jartzia, ze sartzeakoan ez dizuegu jarri, baina igual... Bueno, amaitzeko esango gu barriro, Zer? azaruan 25 arire antolatuteko emakumian etxe izkerrik asko, bebai, Hori da, indarkeria matxistan aurkako eguna. hori da, eta ez ebez, mesedez jarraitzeko harreman osasuntzuk eukitzen, aldan egin, eta... Eta jarraitu benetan zabiz. Eta Bai, jarraitzu benetan, bai, sabez. Benetan, sabez? Eta entzun, entzun, vale? Hori da? Bueno, ez baduzu nahi ez. Da igual. Vale, eskerrik Ez asko. da, psikologia inversa. Gauza bat, 5 minitxu ga despeditzen, listo. Bai, ya está. Agur! Tximpun! Larun bat gaua da. Bihotz.